Guzti hori eta, bueno, hamen gaur zertiko ditugu lisnarizak eramen dazkau, eta atzalde hon, ongietor xadano, kompietor xadano, ba, ziklo berri honetara. Bueno, hau badakizue gotzon garaten zikluak irala, bere nomen ez atolatzen ditugun zikluak, eta 2008 xaritza, eta beraz garen guztia da atolatzen duguna, ba, ziklo hauek antolatzen ditugu. Euskalgintzak intzer ikusi xa daukabe, baina aurten lotu diogu beste gai potente bat. Gaurkotasun asko daukan, oa gisa daukan bai potente bat gara, feminismoa. Orduan, eskutik datoz, gisa. Orduan, hamen euskalgintza eta feminismoa, ba, gisak lotu ditugu, eta, bueno, ba, gaurkotasun asko daukan ez, ba, bitxetu baku, ba, egokixa zala, ba, bizet sinergia, loturak, ezberdintasunak eta horre guztiak ba, pixkat aztertzen. Gaurkoan zela lotu dugu ziklo hau? Bueno, ba, hainbat ekintza lotu ditugu ziklo ontarako hau zengorako. Hemen daukazu erroga, ez dut duzu, bitxulekia ere duraten dutela bada ezta da. Baina, hamen hiru itzaldi antolatu ditugu. Danak interesgarriak, gustatzen dituenak, erolotzen dituenak, nola baitxero, aztertzen dituenak, ba horrek lotu da sinergia eta hori guztia, feminismoa eta euskalgintza. Gero, rap ibiltari ere bai, antolatu dugu. Euskarazko rap bat gure herriko kalietan ibiliko dana, bueno, itzabixak hamen izango, dira, geixen akarratzaldeko zazpidetan, guztat, bueno, hiru, bai interesgarriak. Rapa kalian izango da. Eta gero, erreportaje bat, bai, baren aztekaria, euskalgintza eta feminismoa bi belaunaldi ezberdinen egietatik aztertu izango da. Gero, amaitzeko eta euskaldu beto-beto moduan, ba, baskarixa izango da. Baskarixa izango da, bertso baskari literarioak egin, ba, bueno, ba, ziklo hori, ba, amaiera hori emateko. Bueno, eta nire ez gisa luzatuko, zeharren badoka beste desan abesti batzuen, Baina, bueno, beti ere, ba, akorda gora itxia, ez? Zeintzuek izan gara antolatzailea, hemen Ergoi Barko izarra, eta Ergoi Barko udaleko berritasun zaila eta euskera zaila. Beti antolatu izan ditugu euskera zaila bakarrik, baina aurten, ba, esan dizuet, gustatziare genitxuala, ero bentzan lotura hori, ero sinergia horien nahi genitxuala ikustia feminismoatik, eta horra berritasun zailak ere bai parte hartu du. Eta laguntzaile moduan ekibitxu gutxan duna, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Orduan, ba, bueno, daneri ere bai eskerrak eman, eta, bueno, ba, pentsatzen dugu interesgarria izango dela, eta zuentzako ere bai, ba, interesgarria izango dela danentzako. Orduan, ongi eto bisa berriz ere, ministrot izango bisa berriz ere, eta hanek aurkeztuko digu, ba, gaurko islarixen perfilak eta gaurko itzadisa berak aurkeztuko digun, eta orduan, bueno, entorre dixe lan, eta, bueno, disfrutaos, Bueno, ba, Rafa Leo, eta nik esan bezala, ba, ongi etorri dan hori, itzaldi ziklo ondara etortziaren, gaurko itzaldixan izen burua, feminismoa euskalgintzarako gogo eta tresna da. Hau da, gaurko itzaldixan, hausnartuko duguna da, ia euskalgintzak feminismoari begiratu behar dira. Eta horretarako ekar ditugu ona Uxue Alberdi eta Mariluz Esteban. Mariluz Esteban Burgosen jaizotako antropologua da, medikuntza lizentziatua da eta antropologian doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta ikertzailea da, generoa eta emozioen mundu hortan dihardu ikertzen berak, eta hainbat liburu eta artikulu argitaratu ditu. Eta, bueno, esan gehike Mariluz Esteban dela gaur egun Euskal Herrian dakagun pentsalari feminista importantienetako bat. Uxue Alberdi ezagutzen dut zuen, goi bartarra, getarizian bizidana, kasetaritza ikasketak egin zituen, eta idazlia eta bertzolarixa da. Idazlia eta bertzolarixa izateaz gain, euskaltzalia ere bada eta feminista ere bai, horregatik pertsona proposa irutxu jaku, Mariluz Esteban bezalako pentsalari bati, ba, galderak egin eta bere honen ateratzeko. Orduan, bueno, ba, gaurko itzaldixean pixka, handik esan daban bezala euskalgintzan eta feminismoan arteko loturez, etorkizunera begirako bat sinergia posibliez, oztopo eta erronkez eta jardungo dugu Uxuek eta Mariluzek. Eta, bueno, espero digun, ba, euren jardunak gure pentsamenduetan ere eragitia eta batez ere, ba, osatzia.
eskerrik asko tortziaren, eta, bueno, gozatu, beste ditzen. Arratxaleon, eta eskerrik asko, ane. Maridut, ondo baino beto orkestu duan, orduan ez dertik berriz aurkeztuko, baina, bueno, zure orkestenerako gordetan euskan pare bat gauza gehituko izkiot, eta ezagutzen ez baldin bai duzue, ba, gonbita egin nahiko nizueke Mariluten ba, lanetara urbiltzeko, kritika del pensamiento amoroso da bere liburu ezagunenetako bat, eta, bueno, irakurri ez baldin bai zue merezi du, eta hori ez gain, ba, euskeraz daukan poemarioa, amaren eriotzak libreago egin ninduen, oso poemario ona, nire ustez. Eta berriki Susako Lisipe bilduman argitaraturiko feminismoa eta politikaren eraldaketak liburu ere gomendatuko nizueke. Eta, bueno, gaurko emanari dagokionez, euskalgintza eta feminismoari buruzko ziklo honi hasiera emateko Mariluz ekarri dugu, bai baitira autore batzuk, feminismo eta euskalgintza elkarren ispilu modura erabiltzen asidianak. Borroka baten tripek eta aurrerabideek besteari eragin diezaioketelakoan. Eskubiden aldeko borroka guztiek elkar ikitzen dutela pentsatuta. Menperakuntzak gurutzatu egiten direlako eta bakoitza era isolatuan aztertu ordez eta pentsatu ordez elkarrekin pentsatzeak ba, aurrera bide hobeak edo sakonagoak eman ditzakelako. Eta hor dago esaterako, bi gai hauek lotzen dituen Lore Agirre eta Iturre Eskizabelek duela urte batzuk airera bota zuten galdera. Izan daiteke euskaltzale feminista izan gabe. Urriaren 25ean etorriko dira biak eta haiek emango diote erantzuna askoz ere zabalago galdera horri. Eta gaur beste galdera batzuekin bueno, atakatuko dugu. Baina ez beste galdera batzuk egingo dizkiogu Mariluzi. Eta galderekin hasi aurretik, lehenengoz proban jarriko dugun teknika baten berri eman egin dizueke, xuxurlarien teknika, deitu izaio edo teknika, ez dakit nola deitu, hainbat tokitan erabiltzen dana oso emaitza honekin, xuxurlarien teknika edo litzake belarrira kontatzea albokoari, zer esaten ari diren momentu hontan, ez, ba, hitz egiten ari direna, mikrofono eskudan daukana zertan ari den kontatzea hizkuntza hori ulertzen ez duen alboko lagunari. Eta helburu bat baino gehiago betetzen dituela diot, itzulpenaz gain, pertsona horrek, kasuotan euskera ulertzen ez duen pertsona horrek itzaldia ulertzeaz gain, lortzen delako askotan aparte bizi diren komunitateak elkar ezagutzea. Eta horregatik, bueno, gonbidatzen nahi nizueke, hemendik aurrera dauden itzaldietan animatzeko beste norbaiten xuxurlari izatera, bai? Euskeraz ulertzen ez duten pertsonei ere aukera emateko itzaldi hauek entenditzeko eta zubiak sortzeko bi komunitate horien artean askotan bastante aparte bizi baitera eta bueno, ni bentsa sinistuta nago eskuzabala baldin bagera eta euskeratik ematen baldin badugu jasoko degula euskerara bueltan beste aldetik ere. Eta hoxe, askotan nekagarria izan daiteke hitzaldi oso bat pertsona bakarrak itzultzea, orduan zenbat eta jende gehiago animatzen geran alboko norbaiti ba, hitzaldi baten zatitxo bat itzultzera, ba, asko ez ere errexiagoa izango da norberarentzat eta gainera asko ez ere zubi gehiago eraikiko dira herritarren artean. Eta bueno, nire ametsa ditzake, bertso bazkari literarioan ere egotea, xuxurlari batzuk bertsoak itzultzera animatuko liakenak. Rimatu gabe. Eta esan, itzulpenak ez duela izan behar, ez fidela, ez dela itzulpen profesional bat, baizik herritarren arteko harreman bat, eta era naturalean, kalean askotan egiten dugu hori, ekartzea gure sistemara, honek albiatuko dulako askotan. Esango nuke, motibo edo aitzaki horrekin gaztelera zantolatzen diren, eta gaztelera hutsa zantolatzen diren gauzak euskera zantolatzen hastea herritarren kolaborazioarekin. Eta hau esan da, ba, gaurko gaiari ekingo diogu. Eskerrik asko, Mariluz, etortzea datik. Eta aipatu dut, Lore Agirrek eta Iturre Eskizabelek duela urte batzuk airera botatako galdera,
izan liteke euskaltzale, feminista izan gabe, zuri alderantziz galdetuko dizut. Izan daiteke feminista euskaltzale izan gabe, hemen, jakina, Euskal Herrian. Bueno, arratsalde on eta eskerrik asko gonbidapenagatik eta bueno, oso gustu handiz etorri naiz formato gainera bizka diferentea da, baitzaldi arrunta ez da, eta bueno, gustu handiz etorri naiz. Izan daiteke feminista euskaltzale izan gabe, nik uste bi norabidetan bai dela erantzun argi eta garbi, ez da? Badaude feministak euskaltzaleak ez direnak, badaude euskaltzaleak feministak ez direnak, eta esan gure pentsatzen duguna, baina gehiago, ez da? Baina niri galdera horren arira bi kontu esaten zaizkit behintzat orain hasteko, ez da? Euskaltzalea eta euskalduna, esan nahi dut, izan zaitezte euskalduna euskaltzalea izan gabe, eta alderantziz ere, bai, ez da, ni Basaurikoa naiz, eta Basaurin badaude euskaltzaleak, euskaldunak ez direnak, eta euskaldunak ez direnak inoiz izango, feministak adibidez, bai, adin batekoak, eta bueno, ba, ez dira izango, ez da? Orduan, interesatzen zaidana da, bai, ikustea bilakaera, ze esango nuke feminismoan gero eta erdalde gutxago daudela, batez ere gazteen artean, osea, euskaldun asko daude, baina nik esango nuke euskaldun guztiak direla euskaltzaleak. Edo beste era batera esango dut. Esango nuke euskaltzalea zarenean orokorrean aukera gehiago duzula zure epizentroa, ez linguistikoki, baizik eta orokorrean, geografikoki eta kulturalki Euskal Herrian jartzeko. Orduan, euskaltzalea esarenean, feminismoa sari naiz, baina orokorrean esango nuke, ba, batzutan hori dut, nik esaltzen ditu feministak euskaldunak direnak eta euskara erabiltzen dutenak sarri, baina epizentroa dekie adibidez Madrilen, ez da? Madrilen edo Espainian edo. Orduan nik uste dut horiek lanak lotu behar direla gai honetaz hitz egiten dugunean, osea, euskalduna, euskaltzalea, feminista, edo beste ismo batzuk, ez da? Hortik hasiko nintzatik. Eta, aipatu dugun, ispilu joko horrek feminismoa eta euskaltzaletasuna bidegurutze berera ekartzeak, zure ustez, zertan funtzionatzen du eta zertan egiten du huts? Balio lezake adibidez, sekula feminismoaz pentsatu ez duen euskaltzale militante batentzat, konturatzeko berak euskaldun gisa bizi izan dituenak, bizi dituela beste batek, emakume gisa, eta alderantziz ere bai. Hau prestatzen nengoela lagun batek hitz egiten egon nintzen gai hauetaz, eta galdera hauetaz gidoi bat pasatu zidan. Eta berak esan zidan esaldi bat, pertsona batik esaten duen esaldi bat, aproposa egintu zitzaidan, eta da, ezin da gauza berri bat ikasi zaharra berrikusia gabe, ez da? Horban ikustot aplikagarria dela. Klaro, feminismoari begiratzen dioten euskaltzaleak badaude alderantziz ere, bai, esango nuke, eta baina bera. Eta nik uste dut euskaltzale horiek esaten dute behintzat gako berriak, ez da, topatzen ari dela, edo, bueno, pizka bat, nik uste dut, bueno, horretaz hitzen dugu gero, baina euskaltzaleen artean badago bai berin bat pizkan zabaltzeko marko teorikoak eta nondik, ez da nondik heldu euskararen gaiari, eta, bueno, ba esaten dute hori gako berriak topatzen dituztela, feminismoa, nik ez dakit gehiengoa diren. Batzutan, feminismoan badugu ideia, ba, feminismoa eta euskaltzaletasuna uztartzen ari direnak gehiengoa diren Euskal Herria. Nik ez dakit, esango duke, bueno, kopuru esanguratsua badirela, ez dakit, gehiengoak. Edo zein kasutan bai ikusten dut, ez bakarrik Euskal Herria eta feminismoaren artean, ikusten dut gaur egun gero eta gehiago interesatzen zaizkigula aliantzak mugimenduen artean, ez da? Hau da bat, feminismoa eta Euskal Herriaren artean, da bat, baina arrazakeriaren kontrako mugimenduaren ere bai konsolututa dago, eta beste batzuk, ez da? Ikusi dugu ez hobeagoa dela egotea pues, mugimenduak lotuta eta pentsatzea elkarrekin eta ekintzak eta antolatzea elkarrekin. Ez da, orduan, bueno, nik ikusten dut hor feminismoa eta euskalgintzaren artean badaudela gaur egun hori aliantza oso interesgarriak, ez da? Eta ustarketa hori hasi besterik ez dela egin, osea, iruditzen zait, hemendik aurrera ba, ikusiko ditugula fruituak, eta, bueno, iruditzen zait, ikusten dut euskal gintza mundua bebai, momentu honetan pilpilean dagoela, eta oso irekia dagoela, eta oso bilatzen gauzak, feminismoan nola bai, ba, izkat, bilatzen daude bebai, eta duan ikuste dut hor, ba, hori topatuko direla, aliantza interesgarriak, nik adibide bat dauka, eta oso adibide xumea, eh? Baina, ni Basaurikoa naiz, eta hor daukagu Marienea emakumeen etxea, eta orduan hor duela bi urte do, martxan jarri genuen Euskara batzorde bat, Marienean ere bagara, esaten deitzen dio batzorde horri,
Eta, bueno, gezurra dirudi ze Marienean, etxe horretan daudenak asko dira euskaldunak, ez lanak, baina asko dira euskaldunak, baina batzordea eratu dugunetik, bakarro jarri da euskararen gaiardian, eta zigara pentsatzen zer egin, zer ez egin, ba, egiten diren jarduera guztiak, ba, zeintzuk euskara, zeintzuk ez gure artean, gauzak, osea, bakarrik horrekin oso, oso modu zuneaz egiten ditu gauza gutxi, eh? Baina, aliantza hori ja, pizka bat gauzatu denean, bakarro horrek ja, nolabait, biderkatu egiten du pizka bat gogoeta eta hori, baina ikustu eta aliantza hori oso interesgarria egiten zait gaur egun euskal herrian, ez bakarrik feminismoaz edo euskal bentsaz pentsatzeko, orokorrean gizarte dinamik ez pentsatzeko eta jendearen arteko aliantza ez eta. Bueno, galdetu dizut ez zertan funtzionatu lezaken eta zertan egiten duen huts, eta igual hori errexago ulertzen da adibide konkretuekin edo esperientzietatik abiatuta, eta galdetuko dizut ea zure esperientzian konparatu ote dituzun emakume bezala egindako ahalduntze ariketak eta euskaldun bezala egindakoak, eta berdin sentitu ote duzun zapalkuntza emakume moduan eta euskaldun moduan, zertan izan duten antza bi identitate subordinatu horietako bizipenek eta ahalduntze ariketek eta zertan ez. Ba, beitu, nik uste nire kasuan, eta adibidez hori Lore Agirrek eta Iurre Eskizabelek lotzen dute asko, ez da, euren esperientzia, horretaz itzen dute eurak jakina. Nire bizitzan, bi bide paralelo izan dira duela gutxi arte, duela, ez da, gilia, amarraren urte arte, bi bide paralelo izan dira, bero hombre, badaude horantzeko tasunak ez, baina esan edo feminismo hori dago kionez, ka hori basaurikoa naiz, basauri da oso horri erdalduna, euskaldun dudena asko, baina herri erdalduna da, eta ni hurbiltzen naiz nire historia kontatuko dut momentu bat eta gero ja egingo dut pizkat ondorio kateraz da. Oda, feminismo lehi dago kionez, ni hurbildu nintzen ideologikoki green balde dukalako ez da, ba, hori feminismoa, hor talde bat zegoen, gu gara jartan bizkaiko emakumen asambladan geunden, basauriko emakumen talde moduan, eta bueno, ba, hori zegoen, kolektibo baten parte izatea zegoen erdian, ez da, feminista izateko, eta aurre egon ere, behintzat nire esperientzia, baina esango nuke feminismoa, inkluso zure jorratze pertsonala baduzu edo, beti pentsatzen duzu daukazula hor atzean, ez da, kolektibo hori. Orduan alduntze pertsonala, baina kolektiboa izan zen nire kasua, no solo tuta doaz. Kar, euskarari dagokionez, nik ikasten dut, azten naiz ikasten euskara amairu amala urterekin, basauri, nire familian, hori, gazteleraz hitz egiten dugu, gaur egun aizpek badakigu, baina, bueno, esan nahi dute gazteleraz, ez hitzen gara, eta claro, esango nuke euskarari dagokionez faktoreak ez ditela berdinak izan, nire euskalduntzean oso importante izan dira faktore afektiboa, nire aizpa nagusiak eramaten nauelako nolabait euskara ikastera, gero momentu batean bikotekide euskaldun eta oso euskaltzale batekin elkartzen naiz, horrekin okitzen du seme bat, ja euskara sartzen naiz hitz egiten eta ja sartzen da, baina oso modu afektibotik esango nuke euskararena, ez da? Euskalduntzea be bai. Eta gero nire lana zen, ni unibertsitatean hasten naizenean, euskeraz hasten naiz klaseak ematen, eta nik beti esaten dut niri histeri teknikoa ikasleek irakatzi diratela. Zer nire nik Donostian ematen dut klasean, Donostiako gure graduan nire gizarte antropologia nago, gure graduko ikasleak oso jatu zera biztun honak dira, eta bueno, nik horrela asko ikasi dut. Orduan, gero momentu batean, bueno, zirkustantziak berdin da, hurbiltzen ditut biak. Feminismoa eta euskera eta bueno, horrazten naiz, eta bueno, gaur egun ni hurbildu naiz gehiago euskal entzara, bueno, inkluso ikerketan eta hori, ez da. Claro, orduan, ze ondorio estatu daiteke hortik? Bueno, batetik, ondorio estatu daiteke bideak oso ezberdinak izan daitezkela. Osea, feminismoa eta euskal entzara lotzeko, edo ez lotzeko, edo estartzeko moduak ezberdinak izan daitezkela, eta nik uste dut merezi duela gainera pizka bat ikertzea zebide desberdina dauden, ez da? Baina, bai hor daudela, esan nahi dut horra bereztasun handia egon daiteke, bai egon daitezkela faktore desberdinak, faktore afektiboak seguro, nik uste dut oso importanteak direla, ideologikoak seguro ere egongo direla, baina lanbidea ere egon daiteke, lanbideak, ose, lanbidea esmina dibidez, Unibertsitatean sartu nintzen euskalduna nintzelako, ose, hori izan zen aukera bat, oda, bueno, hortik guztu faktore asko daude eta panorama oso anitza dela. Eta iruditzen zaio gainera momentuan, bueno, ja, urte batzuk dara matzago bizka honetaz pentsatzen, baina, bueno, bizka eta zieran daude, ba, ikusi behar dugu espektro guztia modu zabalean eta modu aberatzen. Ez da, nola bakoitzak ustartzen duen bere bizitzan, bat eta bestea, edo beste ismo batzuk. Ez
eta feminismoa ez den beste ekologismo edo berdin dit, zer beste faktore, jarrera ideologikoak, ezta? Bueno, aipatzen ari gara, zeten gabe euskalgintza feminismoa badaude hor bi identitate euren burua zapaldu moduan sentitzen dutenak, batzuetan gorputz bakarrean integratzen diren identitateak, beste ismo batzuekin batera edo ez. Eta galdetu nahi nizunea, zapalkuntzak gurutzatzen direnean, haien artean, askotan aipatzen da ez, jerarkiak sortzeko arriskua egoten dela, eta adibide bat jarriko etondo ulertu dadin, eta adibidez, Amerikako Estatu Batuetan, ez, emakume zuriek beltzei nola esaten zieten lehenengo sufragio eskubidea borrokatu behar zela, eta gero etorriko zirela beltzen eskubideak, edo gurean gertuago ba, nola zapaldu izan diren hizkuntza eskubideak beste iraultza batzuen izenean, edo alderdi politiko ezkertiarren barruan ba, nola esan izan zaien hitzez eta ekintzaz feministei euren eskakizunak ba, etzirela momentu horretako lehentasuna, eta bueno, alako beste hain bat adibide egon daitezke, ez? Nola jokatu bide gurutzetan askapen borroka bat, beste askapen borroka batentzat oztopo izan ez dadin? Bueno, nik uste gaur egun, 2017an bizi dela, ez da? Gaur egun argi dago, argi daukagu, faktore desberdinen behan mugitzen garela guztiok, ez da? Orduan, lehenik eta behin, argi eki behar da, faktore desberdina daudela, eta ikusteri integrale edo berri da integrale egin behar dugula. Hori da nire ustez, funtsezkoena. Claro, hortik aurrera zer, bueno, batetik, pentsatu behar dagoen, zeintzu faktoreri ematen diegun lehentasuna, normalean, adibidez feminismoan orain komentatuko dut, eta zeintzu gelditzen dira pizka eta atzean. Odan, ni nire ustez, hau ez tabai dagarria da dena den, eh? Esango ditu denen gara osa ez tabai dagarriak dira, esan nahi dut, bero, epingo duzu eukera igual, ba, kontrakoa esateko edo. Baina dut, nik ikusten dudana da, faktore batzuk euskal feminismoan esan nahi dut, eh? Ahulagoak izan direla. Ahulagoak esaten dudanean, ez da ez direnik egon, baizik eta ez direla izan transversalak, ez da? Adibidez, seksualitatea, abortua, abortutza, hori dena transversalak izan dira. Feminista guztiok egon gara implikatuta, eta feminista ez direnak ere. Eh? Baina izango nuke faktore ahulagoak egon direla, ez da? Ikuspegi integral horretan. Hizkuntza da bat, eta hori gaur egun jartzen ari gara pizkar mai gainean, baina bebai klasea eta etnia arraza bebai pizka bat mugimendu feministako sektore batzuk tratatu dute, zeurentzat oso importante izan da, bidez sindikatuetatik, edo emakume abertzaleek maila batean bebai, edo, bueno, partiduetako emakumeak bebai, baina orokorrean nire ustez ez da izan hain transversala, osea, faktore horiek ez da. Orduan, bueno, bada momentua nire ustez hor revisio bat egiteko eta pentsatzeko, ba, nora joan, nora joan, ez da honek ez ere igual gero etzein godo. Eta gero beste aldetik, horrek nire ustez ez du esan gura momentu batean, gai bat buruz hitz egiten, ez diogunik eman behar lehentasuna faktore bat. Eta jarriko dut adibidea indarkeria matxistaren, ez da? Indarkeria matxista dinatu guztion ahotan dagoen, eta hor gaude pentsatzen zer egin, zer egin, diagnostiko, eta bar, hombre, egia da, indarkeria matxistaz pentsatzen baduzu, ba hor dago adina, dago klase soziala, daude faktore guztiak, ez da? Etnia dago, baina generoak nire ustez badauka garrantzi handia, esan nahi dut indarkeria matxista gertatzen da emakume kontra. Gero hor gurutzatzen dira beste faktore batzuk, baina da nolabait gizonen eta emakumeen kontrako edo gizon batzuk eta emakumeen kontrako zera bat, ez da? Orduan bueno, momentu batean nire irudiz ba, egin daiteke lehentasuna emon faktore bati, generoari, adibidez indarkeria matxista. Edo klaseari beste momentu batean, edo hizkuntzari, adibidez gaur hemen gaude pizka bat, feminismo hizkuntzarekin gehiago lotu, ez da, euskal kuntzarekin eta hori. Baina bai argi uki behar dugu zer astuten dugu, ez da? Edo zin gauza egiterakoan, artikulu bat idazterakoan, lan bat egiterakoan, edo politika, interventzio politiko bat egiterakoan, ez da? Pentsatu, abe, zerbait azten zain, zer gertatzen da klasearekin adibidez? Nirea da? Igual bajatu putzuan. Zer gertatzen da klasearekin? Claro, klasean askotan feministen artean ere klasea badago. Está esan nahi dut gero gonitzen gogo honetan bai. Nik badauka pertsona bat garbiketa egiteko etxean edo nire seinalabak zaintzeko
ba, claro, hor jartzen gara, ni naiz orduan emakume horren patroia, ulertzen duzu, klasea sartzen da hor. Zailagoa egiten zaizkigu feministoi ere, naiz eta pentsatu ezetz, zailagoak egiten zaizkigu faktore batzutaz hitz egitea beste batzu baina. Orduan, bueno, pizka bat erne egon behar gara, nik hori esan dut. Erne, autokritika, gauza bat gainera maila pertsonala, eta beste gauza bat maila kolektiboan zer egin behar da, bueno, pizka bat estrategia anitza. Igual atzera ikera da pixka bat ez, baina burura etortzen zitzaidan lehen aipatutako ahalduntze prozesu edo zapalkuntza prozesu horietan, bai euskal hiztun bezala eta bai emakume bezala, erabat lotzen da hasiera-hasieran esan duzun zerbaitekin, eta da ez dara gauza bere euskalduna edo euskaltzalea edo emakumea eta feminista, da hor dago momentu bat kontzientzia hartzearen momentua eta kontzientzia hori garatzen joatearena, eta horrekin batera dator normalean erasoen kontzientzia baita ere, ez? Askotan zu euskalduna izan zaitezke, baina euskaltzalea ez baldin bazara, ez zara jabetzen hizkuntzaren kontrako eraso ez, eta berdin emakume izan zaitezke, baina feminista ez bazara, segurazki eraso batzuk ez dituzu ikusi ere egingo. Zure esperientzian kontzientzia hartze horiek pentsatu ez direla batera etorri, eta seguraski denengo izan zen ez, kontzientzia feminista eta geroago euskaltzale kontzientzia, erasoak detektatzeko momentuan ere igerri duzu alderik, hau da, bueno, kontzientzia hori zeure ganatzean erasoak ikusteko erreztasun hori, edo enpatizatzeko. Lehen esan du nire esperientzian bide paraleloak direla eta baina egia esan. Ja, zu feminista bazara ikasten duzu pizka zurea defenditzen. Eki ditzak ezu mila kontra esan, jakina, mila problema, baina bueno, hori ikasten duzu. Claro, hori eta euskaldun moduan egiten duguna oso gertu dago, ez da? Euskaldun moduan pentsatzea euskeraz hitzein dezaketen men, edo lehen hitz euskeraz, edo dako gauzak, edo dagoak, claro, oso lotuta daude. Esperientzia moduan bai. Horatik esaten izan pixka bat garatzeko, igual zuk asko pentsatu duzula kontaz, baina igual zubi horietaz, ba igual entzule batzuk ez dute inbeste pentsatu, eta zertan izan daitezkeen antzekoak, adibide konkretu horiek alduntzearik eta horiek, edo zapalkuntza, zapaldua sentitzearen, edo baztertua sentitzearen. Hume, nik uste badaudela gauza bat eman komunean esan dudan alen, feminismoari buruz hitz egiten, baina euskarari buruz bebai. Eta da, zuk egin dezakezu gauza bat, maia pertsonalean, ni bano ez dakit nora, feminista naiz, eta zerbait ez badut ikusten, esaten dut, euskaldun moduan. Baina bietan, bi kasuetan ikusten dut nik normalean ikasten duguna da, badakigu kolektibo badaukagulatzean. Ni egon daiteke bakarrik, ez dakit non. Eta parean euki ez dakit zer, baina ni badakit nire feminista nirekin doa zera, edo euskalduna nirekin doa zera. Da? Orduan, bai, ikuste dut, antzekotasun handia daudela alduntze prozesu horretan esan nahi dute, nola kontzientzia hartze horretan, bai, nire bakarrik kontzientzia, gero praktikatzea, eske gauza bada kontzientzia eta gero, ez da, nik adibidez nire 19 urteko seme bat, ez da, eta orduan bera da pizka lotxatia. Orduan, ni konturatzen naiz, bera kontzientzia badauka, euskararena, basaldi batean, baina lehenengo hitz euskara esan, bero, orduan, klaro, hori da, praktikatu behar da, ez da bakarrik ideologia bat. Orduan, bueno, bai, nik uste dut hor, loturak feminismoa eta euskalgintzaren artean oso handiak dira. Ikasten baduzu feminismoan hori egiten, pues, hori dauka zuia ikasita, edo alderantziz, alderantziz ere bai. Gero, honetaz ere galdetu da zinean, baina nik uste dut interesgarria dela euskalgintza eta feminismoaren artean dago beste lotura bat interesgarria, eta da, euskalduna bazara oso kontzientea zara gutxiengo baten parte zarela, gutxiengo dinot estatu mailan, mundu mailan, igual hemen ez, baina dinot ulertzen didazu, ez da? Orduan, kontzientea zara partikulartasunetik universaltasunera joaten zara beti, nik euskaraz hitz egiten dut, baina badakit nik tratatzen ditudan gaiak unibertsalak direla, osea joko horretan gaude, ez da? Hori nik uste eta bidez oso aprendizaje ona dela feminismorako bebai. Ze feminismoan antzera da, baina batzutan ilusio daukagu gizarte guztia dela feminista. Ez da egia. Orduan nik uste dut euskalduna zarenean adibidez, alduntze horrek balio dizu esateko. Ez que feminista nahi zenean ere euskalduna naiz. Euskalduna esan nahi dut partikularra, oso hizkuntza txikia, minoritarioa munduan eta hori da. Orduan bai, nik ikusten dut hor trasbase handiak. Baina, a ber, nola esango nuke, nire esperientzian gehiago izan dira intuitiboak, ose, ez da izan gauza bat estrategikoki horrela, feminismoan horrela egiten dut, gerora nago ateratzen ondorio hauek, hori ere da bai.
Adibidez, hor burua etortzen ditzaidan, beste antzekotasun bat izan daitekeela, gutxiengoan dagoenari leporatzen zaionean baztertzailea dela edo intolerantea dela, bi kasuetan gertatu daitekeela, ez da ezakita. Askotan gertatu izan da, martxoaren 8aren inguruan antolatutako zerbait edo mugimendu feministatik emakumeentzat antolatutako zerbait gaizki ikusi izan dela edo jende asko sentitu dula baztertzaile moduan eta gauza bera ba euskera hutsean antolatu den zerbait, ez, baina hor jendea kanpo uzten duzue. Eta hor kontzientziarik ez baldin badaukazu, oso erresa da mezu majoritarioak norbera jatea eta erruduntasunarekin konektatzea edo gaiztotasunarekin konektatzea eta ez alduntzearekin, ez? Horre, dikinta hortan bi gauzetan. Esango nuke, euskarari dagokionez, hartzen badu, osea, alduntzen bagara, horrek balio digula gero feminismorako eta alderantziz. Esan nahi dut, atzo joan nintzen nire zera, laborakutxara, ez da? Eta hasi nintzen euskara hitz egiten, pentsatzen nuen lako gainera euskalduna zen, eta ezen, eta morro mazida, ze gainera esan zian, ez ditu lertzen, eta zanen, laboral kutsa nola, jarraitu nuen gazteleraz, baina poko konkoie. Claro, konturatzen zara feminismoan ere, basa odeleku batean, eta gorbait egiten du txiste bat, pizka matxista eta hori, eta, bueno, pues, aldu duta basaude, zerbait esaten dozu, bale, ez duzu mozten da, baina esaten duzu, bueno, a ber, nola doz, edo. Bai, nik uste dut hor, elkarrelikadura handiak daudela, ez da, pentsatzen dituguna, baina goia, ose, azken batetan da, zurea defenditzea, eta estrategia bat ikastea horretarako, ez da, eta duan, batean edo bestean, horregatik esaten dut, lehen esaten duen, ez da, ez que, zarra usten duzunean, berria ikasi behar duzunean, klaro, elikadura, duko askotatik etorri daitezke, ez da, duan, bai, nik feminismoaz irakasten dut, ez da, ez euskaraz, bueno, euskaraz bai, egin esan dut ez hizkuntzaz, baina suposatzen dut horre egin daitezkela, bai. Horre ipatu duzu hitz klabe bat, estrategia, eta, bueno, hitzaldi ziklo hau batez ere euskalgintzatik antolatu da, edo bintzat euskalgintzaren korrontetik datorren urteroko ziklo bat da, eta besteak beste ez, ba, helburu du feminismotik zer ikasi dezakeen hausnartzea, ez? Eta horregatik, galdetu nahi nuzke, zer ikas dezakeen euskalgintzak zure ustez borrota feministatik? Zertan izan litekeen eredu euskalgintzaren tat feminismoa? Bueno, igual, nagusia, nire ustez da, aztertu behar dela zerrati feminismoan gazteak dauden eta euskalgintzan ez. Militatzen esan edo, ekintzaile moduan, ez da? Hori, bueno, honetaz itzain daiteke nik ez dakit, osea, okurritzen zaizki, adibidez, gazteen, gau, feminismoa gazte batentzak da bere bizitza osoa. Ez da parte bat, ez da hitz egiten dut euskeraz edo gazteleraz, da dana, da bere bizitza, bere osasuna, bere harremanak, afektiboak, da dana. Orduan, nolabait egia da feminismoak daukala kualidade hori, ez da onerako eta txarrerako bat izkuntzen, bai, ez? Bueno, ni bentzat berdin bizi ditut, ez? Ja, baina bizi daiteke bestera batean. Osa, esan eta, nik uste dut, planteatu behar dela bai, segun non. Nik basauri batean ikusten. Nire semea eta bere lagunak, euskaldunak dira batzuk eta euren artean binaka oraindik mantentzen dira euskaraz batzuetan. Ja, taldeka inoiz, osea, galdu da, institutotik galdu da euskera. Bizi daitezke euskera barik perfectamente, etxean igual egin. Zer, gazte bat, batek kontzientzia hartzen duenean, neska gazte batek kontzientzia hartzen duenean, ja, esketen gabe dago jasotzen mezua. Nik, bueno, hau ez da horregarri da, baina ikusten dut hor dagoela diferentzia bat, eta duan, aztertu behar da, orduan kontzientziazio hori, zelan ematen da neska gaztengan, zerratik mutil gaztengan, ez da, zekin. Hor nire ustez, badago zer ikertu eta zer hausnartu oraindik, nire ustez. Eta bero, bueno, feminismotik ere, nik beti esaten dut, badakite euskalgintzan adibidez asko garritu dala, teoria eta hori, osea, kanpotik, baina, bueno, gutxio gara bera jarraitzen dut. Baina nik uste dut, feminismoan eman den garapen eta berrikuntza teorikoa azken nengo hamarkadetan dela izugarria. Osea, gaur egon, zuk ezin duzu kontrolatu teoria feminista guztia, nondik inora. Osea, zuk hartzen dituzu teoria batzuk eta dinot ikarketa adibidez egiten baduzu edo lan egiten badituzu. Disiplina batean zaude, marko teoriko bat, hor mantentzen zara, baina zuk ez dakizu bestek zer egiten duten. Ari ez nindago antropologian, nik ez dakiz psikologoek zer egiten duten, edo, lertzen. Orduan, claro, hori da, esan nahi dut, hasi da asko. Orduan, bueno, hor, badaude adibidez gaur egun feminismoan, euskararen arloan bebai sartu dira, baina esango nuke gutxago,
praktikarekin zerikusia duten teoriak, ez da nola feminista izatea gorpuztu egiten den, izan nahi dut, praktika bat da, ez da bakarrik ideologia bat, da praktikaren abaten, da zuzen ditzen duzun zerbait, gorputzea duzun zerbait, ez da, errua edo nahi dana, esan nahi feminista izatea da bebai, gorputz bat, ulertzen didazue gorputz bat esaten duenean, bueno, hori ere aplikatu daiteke euskararen munduan, baina esan nahi dut teoria hauek oso praktikoak direna ikusut interesgarriak direla, orduan, bueno, hori ere izan daiteke ekarpen bat, ez da? Bueno, gero bebai esango nuke feminismoan teoria eta praktika ere oso ondo lotuta daude, ez da? Da teoria bat, baina teoria bat beti praktikara eramaten dana eta praktikatik teorizatzen dugu, feminismoan hori egiten dugu, berdin, zirade egon edo kalean, ez da? O teoria eta praktika, bueno, duan bebai, esango nuke, baina bueno, hor begiratu daiteke, zer funtzionatzen duen batean, zer ez, osea, hor elkarren ikadurak eman daitezke, ez da? Eta bueno, gero bebai, karo, feminismoan, esan dezakezu euskera, haren munduan bebai, baina, karo, arlo guztietan gaude, esan nahi dut, feminismoan gaur egun Euskal Herrian, gaude elkartetan, gaude instituzio guztietan, gaude unibertsitatean, gaude enpresa batzutan, eta esan nahi dut asko zabaldu da. Euskararena, bai, baina batez ere arlo formalean gehiago esan dut, ez da, eskuntza formalean. Bueno, hor ikustu badagoela zer ikertu edo zer pentsatu, baina, bueno, esan nuke euskalentza ere azkeneko denboran asko berritzen ari da teoriko kide bai, baina, bueno, ikustu dut batez ere elkarri laguntzak, osea, ez... Ba, ez nahi burura etortzen zitzaidan, bi kasuetan antzeko, bueno, nire esperientziatik, baina esango nuke oso antzeko esperientziak izan daitezkela, baina kolektiboki ahaldunduagoa dagoela mugimendu bezala feminismo euskalgintza baino, eta nolabait norbaitek bere burua behin feminista konsolidatzen zarenean oso zaila dela zuk identitate hori bazterrera ustea, da momentu batean oso barrenatuta daukagula eta nire iritzia dau, bizi izan dugun menperakuntzagatik euskaldun identitatea albora uzten degula askoz ere erresago, hau da, leheneko hitza hitzerdia esaterako aurrekoak esaten baldin badizu begiradarekin ez duela ulertzen, ja identitate hori zein azkar uzten den albora eta gainera nolabait halako kulpa sentimentu batekin edo pena sentimentu batekin niri hori iruditzen zitzaidan, ez? Gorpuzte aldetik nik oso toki fisiko berean sentitzen ditut bi zapalkuntzak, baina kolektiboki daukan indarra, hau da, eraso matxista bat momentu honetan, bizitzen baldin badut taberna batean, askoz ere jende eta indar gehiago sentitzen dut nerekin, eraso linguistiko bat jasaten dudanean, baino, behintzat iruditzen zait, jendeak larritasun handiagoa ematen diola momentu honetan, nire inguruan, bati besteari baino. Gero orain, hitz egiten zenera, pentsatzen nengoen, klaro, euskarari dagokionez zonifikazioa dago, zonifikazioa esan nahi dut, edar baina basauri edo Donosti. Feminismoan bebai, badaude gune feministagoak, baina nolabait sartuago dago leku guztietan. Claro, orduan, euskarari dagokionez desberdina izan behar da estrategia niretzako feminista bezala bebai, Donostian edo Basaurin. Feminista bezala bebai, baina ez zainbeste. Orduan, claro, nire ustez horrek errazten du. Euskarari dagokionez estrategia desberdinak eduki behar ditugulako. Bueno, onerako eta txarrerako, ze hori igual izan daiteke interesgarria dela feminismoa zer pentsatzeko, baina diot, desberdintasun hori ere ikusten dut. Eta segun non zauden, ba, zu esaten duzu, babes hori gehiago dakazu, euskarari dagokionez esan nahi dut, edo ez, feminismoan antzera esango nuke. Igual gutxi, baina antzera, esara egon behar inbeste pentsatzen non nagoen, ez da? Edo, beste modu batez. Hori ere inkustu kontuan hartu behar dela, Hau ilustratzeko anekdota bat kontatze aldera, kontzan lagun batean gertatu zitzeguna, lagun bat eta biok Donostira joan ginen umeekin, eta kafe artesanan, hor Printzipe zenean ondoan geundela, bueno, gure semean egar batean egizan, logurea zeukan, eta tabernatik erten barruan karroan zikuan semea, eta parean bezagoen Andre bat eserita eta esan nion eutziko jazu mesedez pasatzen jarri zitzaidan oso aldun duta, gorputzez, desan zidan no entiendo euskera. Esan nion, eutziko jazu mesedez pasatzen, umea negar baten eta atetik bi metrora, baina bere erdian zegoen. No entiendo euskera, hiru aldiz esan zidan
zerbitzari etorri eta santzien arte dejale pasar. Handik, 10 minutura, umeak lo hartu, terrazan eseri ginen, eta nire lagunak zerbitzari beste bati. Eskatu zion, ebaki bat mesedez, eta santzion, no se lo que es un ebaki. Eta nik ebakian eukan maian, eta santzion, ebaki bat mesedez, no se lo que es un ebaki. Eta etzion, atera. Eta burure dortzen ditean, oza, momentu hortan, ez? Nik ara joan, eta ez dakit, esango bat bidu horretek, ez, emakumea zara eta ezin dutiko pasatzen, edo itxura horrekin ez, edo ez dakizan, ez? Eta handik 10 minutura, berriro terrazan, gu sentitzen genuen momentu batean, inguruan euskaldun desente zeudela, baina inor etzela konturatu zer gertatzen ari zen. Eta momentu batean esaten zen lagunak, sentitu dut izugarrezko gogoa oiukatzeko eta esateko, hau eta hau esan ditonek, hau eta hau esan ditonek, jaiki gaitezen emetik, eta ez gaitezen berri sartu eta berna honetan, ez? Eta, bueno, oso gertu sentitu. Bai, hor diferente izan daiteke feminismoa dena, baina igual txarrerako, ze feminismoan gertatzen dena da oso politikoki zuzena garela, orokorrean. Orduan batzutan erasoak oso sotilak dira. Zerbait gertatu zaizu basoaz eta esaten duzu, ei? Orduan, ados nago hori dela, ezta? Baina batzutan... Sotiltasuna zure erantzunaren baitan dago, zen eri esan izan balit, no entiendo euskera, eta ni momentu esan izan balio, me dejas pasar? Listo. Eta orduan, arazoa baditu dira, soluzionatu dela eta ez dela ezer gertatu, baina konturatzen zenean, zure postura mantentzen zenean, zenbateraino violentatu daitekeen egoera, horrek... Bai. Sotiltasuna, feminismoan asko ematen da gaur egun, eta batzutan txarra da, batzutan, zu esarelako jabetzen zer hartatzen ari da, jabetzen zara gero, eta gero erantzutea asko zailagoa da. Eze, klaro, da ironia, da ez dakiz zer, esara jarriko bat otal, osea, bueno, horra digiz, inga interesgarria da hori, ez da, erasoak nolakoak diren eta nola erantzun eta edo diagnostikoak, eta konturatzen zan ez, batzutan zara konturatzen gerora, ari, zain, zer hartatu da, ez da. Eta, bueno, galdetu izutez, euskal gintzak borroka feministatik zer ikaslezaken, eta zure ustez, euskal gintzak alderantziz, zer erakutsi diezaioke feminismoari? Ba, nik uste dut, lehen aipatu dut, baina, bueno, bat adan nire uste sormena. Orain, zinemaldia egon dela, ez dakit irakurri duzuen Agnes Barbari eman diote sari bat, eta, bueno, nik elkarrizketa irakurri nuen, eta berak esaten zuen, beren entzat, zartzaroa dela lehen gai bat, bizitzan. Eta pentsatu nuen, behitu, inoiz ez dut pentsatu nik zartzaroa lehen gai moduan, ez da, bizitzeko material bat edo. Odan, bueno, bari guztiut, feministen txate euskera badala lehen gai bat. Lehen gai bat ez da dut, sormenerako, pertsonala, baina sortzeko, pentsatzeko beste modu bat, artikulatzeko pentsatzen duzuna beste modu bat, eta sortzeko ebai, bueno, adibidez, zurekin egon nintzela jakinda, ba, bertsolariek, bertsolari feministak egiten ari zaretena, ez da, edo zuen bertso eskola feminista. Zuen bertxo eskola feminista, jabetxe eskolak, uste badak izuela zeu diren jabetxe eskolak, ez da, Euskal Herrian dauden emakumeak pizkat balduntzeko eta hori, eta bueno, ba, zuek sortu duzu bertxo eskola feminista, eta bueno, nik ezagutzen dudanez, ikusten dut hor, badaudela ezaugarri batzuk interesgarria direnak beste eskoletan ematen ez direnak, Euskal Herriarekin lotua dagoelako eta bertxo garritzata. Orduan ikusten dut hor, sormen aldetik, bueno, feminismoa garatzen da, hori batetik. Eta bestetik, eta nik uste dut horiozen kontatea da lehen aipatu dudana. Gutxiengoan zera bizitzen irakasten digulako euskerak. Eta, bueno, baina askotan bai, ez da, partikulartasunari kasu egiten. Eta nik uste dut hori oso lezio hona dela feministen txarre bai. Batetik ez pentsatzeko jende guztia dela feminista, hori dela joera bat hemen da, bueno, pentsatzen dugu Euskal Herria feminista dela, eta ez da. Eskalatorik okatzeko bere neurrien, eta gero ikasteko, ozai, egiteko irakurketa lekutuagoak, konkretuagoak, orduan bai, uste dut, euskalduna izateak laguntzen dizula, bueno, hori, epizentroa lehen esan dudan, ez da? Zure bizitzaren epizentroa Euskal Herrian badago, gobe bai, feminismoa mundua beste batera ikusten duzu, ez dakit, bai, ematen dizu beste helduleku bat, beste ikusmira bat. Lehen, aipatu dugu ez dakit beste ezer gaitu nahiko zenuken ez nola, azken urtetan badirudien feminismoa erakargarriago zaiela gazteei euskal gintzako militantzia baino. Eta, bueno, hor, emakume gazte feminista belaunaldi oso bat dago ez, oso sortzailea dena, eta antolatzen dira gauza pila bat, ez dakit, aipatu daitezke, emakume gazteentzako udaleko feministak adibidez
aurten egin direnak, edo aldizkari feministak, euskeraz ere argitaratzen direnak, adierazpen artistikoak, ekintzak, praktika diferente asko, eta aldiz euskalgintzak, badirudi zerbait, ez dakit ez, zarrunoa, biojuno esaten dute datuk, zarrunoa dela, euskalgintzari buruzko hitzaldi bat antolatu, eta gerota jende gutxiago etortzen da, eta gerota jende zarragoa. Eta feminismoan alderantziz, ez? Orduan, ez dakit zertan utxe egin duen euskalgintzak, borroka baten transmisioan, ez? Eba dirudi gai bat dela, baina ez dela inbeste borroka bat, edo praktiken borroka bat. Edo oso jende gutxirentzat dela, ez dela asmatu, ez dakit, gazteak. Nik ikusten dut faktore bat, ez dakit faktorerik importantena den, baina ikusten dut, ja, feminismoa dago gure bizitzan, arlo guztietan. Eta gazte bat sartzen denean feminismoa, ba hori ikusten dut, sentitzen dut, bizitzen dut. Euskara bebai, hizkuntza bebai, baina beste erabat. Eta esmatu hori transmititzen ez da? Esan edo, euskara ere egon badagoela zure bizitzako arlo guztietan, eta gero nik uste dagoela gai bat, uste dut honetaz dakitenak, ikeskatu, ez bizkarate entzule bat honetan, ez da, baina da, zera, arlo formalaz asko arduratu garela, euskarari dagokionez, eta eskuntza, bueno, dirana ez da, eta ez formalaz ez, aizialdiaz ez, eta, bueno, ikusten duzu basauri baten, ikastolara datua zure umea, ateratzen den momentutik, ja, estraskolarrak eta dirana, agur, kiroldeli dasoaz, agur, eta egon behar zara hor, salaketa jartzen horiek, irrati hau ez, jarri euskadi erratia, edo, bueno, lako biak osaz, eh? Orduan, bueno, a ber, nola baita esan urki euskal egintzan, arrakasta eta altsuneak batera doa zela. Osea, arrakasta urki dugula, eskuntza formalari dagokionez, baina orain ikusten da, hori batuta dagoela, ikusten ari dira, arituak, ez da. Orduan, klaro, feminismoan edo non dago, osea, gazte bat sartzen danean, iruditzen zain niri berdin da aisialdia, berdin da antisorbai aurratu esartu, ikasi, osea, nolabait inguratzen du gai horrek, ez da? Bueno, kontzientzia hartzen badu, jakina. Eta euskararekin, basu mantendu zaitezke, hemen euskaldun, kontzientziarekin, hemen erataldun, dinot, ba, ez ere hori basauri batean, ez da? Orduan, nire zenea bezala, osea, gauza batzutan dozu euskaldunak, baina, ez da, como galbana, bai, lonjan, eziko naiz ni, ez da, zer euskararekin, ose, izan diazera oso aktibo, eta aktibo izateko, klaro, behar duzu prozesu bat, eta feminismoan, dena den, gauzat esango dizuet, niri galdetzen badi da zuet, duela 20 urte, gaur egun, gazteak ikusiko genituela feminismoan, esango dizuke, bueno, ikusiko dugu. Esan nahi dut, guretzako ere, sorpresa hona izan da, azkenengo denboran, gazte talde asko daude herri askotan, bueno, unibertsitate, bueno, leku guztietan, ezta? Hori ere onerako izan da, hori ere igual ez dakigu, bueno, asmatu dugu edo asmatu da, edo urak asmatu dute batez ere, ezta? Agian, nik uste dut, gazte jendearekin, ikerketa gaiago egin gandira, osnarketa gaiago esan dugu. Ikusteko, zergatik, gai batzurekin bai eta beste batzurekin esan beste, ezta? Beste gauza bat gertatzen da. Nik ikusten dut, neska gazteak oso implikatuta feminismoan eta energia guztia hor daukie. Orduan, klaro, hombre, euskararekin ere egon daitezke kontzientziatuta, baina eske, klaro, lan asko daukie, energia asko sartzen dute feminismoan. Ez dakit, igual mutilak ez dira, dino tresna interesgarria, lakoetan emakumea gara militantziarako dino, oso sujetu hona gara, bai ala ez, ez da? Osea, gugau delkarte guztietan eta tal, gizonak leku gutxagotan egoten dira, ez da oso kontzentratuta, emakumea gaude, elkarte, kultura, eta. Claro, gazteak baditugu feminismoan, oso ondo, baina hori aldotu behar dugu feminismoa euskera. Ulertzen dira, osea, horra, estartu behar da hori hobeto, eta egual estartu behar da lekuan lekuan, bebai, elgoi bar batean zeratatzen da, egual diferentea da hemen eta Donostin. Baina, bai, nik uste dut hor badaudela faktore batzuk, jakit. Bai, nik uste hori ez, ikarlera egitar esantea asko daudela hor, ba, egual, bueno, utzi da korrontearen eskuetan ez, euskal gintza eta gauza batzuetan adibidez, konturatzen ari gara nola gune euskaldun askotan euskaltzale kontzientzia galtzen ari den, ez? Eta guk adibidez, bueno, bertsolari bezala, hainbat herritan ibiltzen gara eta konturatzen gara... Zein ez? Bai? Bai? Ez? Ez dugu ala mandi oso. Bai? Ez? Ah, horrein bitxin, uste bai. Bai, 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 ez?
entzuten da, ala ere, ez? Baina, guazin mikro ez dut dago, baina lehen ebak zuzendia izan diogu. Bai, bai, ez. Ez. Kristina eman dizki olako, monotaz martu. Eiko eta bitartea. Ez dut dago, baina. Bueno, saiatuko nahi saltu, altu hitz egiten. Ez, ba, nola, euskaltzale kontzientzia galtzen ari dan gune euskaldun askotan eta konturatzen gara askotan zonalde erdaldunetan dagoa zenean kontzientzia, euskaltzale kontzientzia indartuago dagola herri edo gune euskaldunenetan baino, ez? Eta adibidez, bastakit, niri atentzio handia ematen dian zerbait da musikagintzaren arloan, adibidez, nola euskaldunen artean ere arrakasta handia daukaten talde berri askok egin duten gazteleraren edo inglesaren aldeko apustua beraiek euskaldunak izan da. Eta nola badirudien, gainera gero beraien elkarrezketak eta irakurtzen baldin badituzu, ba, beraientzat hizkuntzarena ez da autu politiko bat, ez? Erantzuna beti izaten da, bueno, nire baitan dauden hizkuntzak dira eta batean bezala egin dezaket bestean eta inungo garrantzirik eman gabe horri, ez? Neri kezkagarria egiten zait, ez dakit zuri... Bai. Duela, ez dakit, amarrako nero nintzen Bartzelona, eta Ciudadela, bueno, joan ginen buen puerta bat ematera, dio guztia baino den, Eta lako, soka gastronomiko edo, furgoneta asko eta da, dana inglesez, oza, unkituta galitu ginen, bertako batekin ninguen, dana inglesez, oza, berdin zen, Bartzelona, Berlin edo, pena, ez da, ze gau, hartzen da, hemen egin anekdota pertsonal badauka, ze, gau, nik orain nago, bueno, pizka bat pentsatzen ikertzen eta hori Euskal Herriko gaiak eta hori, eta, gau, bale, nago egin ditut, ba, emakumeekin loturiko gauzak, maitasuna eta hori, eta hori, bueno, horretaz pentsatzen hitz egiten, Madrileko lagun batekin, edo nire zer egiten ari zara eta kontatzen dio, eta zen egiten, ze pena, gau, orain galduko duzu publikoa, zeiar Euskal Herriko gaiak egiten maitu zuzen, pena eta zain zen, ibarra egin duen eta zain egon. Baina, karo, gero pentsatu nuen, usta, atera zitzaio nola, barren bagenetik, eh? Orduan, gero ez da egia, esan edut ez da egia. Hori ez du nire lanean, gero egitu ganean euskeraz, batzutan itzuli da, osea, esan nahi dut. Baina, ideia hori, hemen kokatzen basa, Euskal Herriko kokatzen basa, eta euskaraz egiten baduzu, hemen gerituko gara. Horbe bai adibidez ikerketari dagokionez daukago burruka bat, bueno, ez dakizuen, baina bueno, guk daukago orain baremoak, ikerketa zenbat ikerketa egiten dituzuen, eta tal tal tal. Orduan euskaraz egiten duzunean pentsatzen da, claro, hori. Nola neutralitatea euskaraz egiten baduzu, eta nik esaten dut, eske zuk euskaraz egiten duzu, eta igual irakurtzen dizute ingelesez egiten duzuna, baina askoz jende gehiago, ez igual ingelesez egiten duzu, eta ez du inork ira. Ideia horiek, baina ideia horiek oso potente daude gizartean, oso bai oso lotuta eta orduan oso zaila da jendeari pizka bat, como, baina ez ez da horrela beti, ez da, edo ez da izan behar, baina ez da horrela, ez? Orduan bai ikustet oso kezkagarria dela, ez da. Ja? Bueno, udan ikastaro, udako ikastaro batean, bueno, Mariluz entzuten izan nintzen, bueno, ikastaroaren izena zen hizkuntza, generoa, jatorria eta klasea, gurutzatzen diren lekua. Eta bertan, bueno, atentzio eman zidan zerbait esan zuen, eta gainera iruditu zitzaidan Elgoibarko hitzaldi honetara ekarri beharreko zerbait zela, Mariluzek egiten baitzuen maketo irainaren erreibindikazioa. Maketo, ezurbeltz, mantxurriano, trenak ekarritako, bueno, interesgarria egin zitzaidan, hain zuzen, komunitate zapaldu batek, euskaldunenak, beste komunitate zapaldu bati Espainiako langile etorkinei zuzenduriko iraina zelako, ez? Eta gustatuko litzaidake, bueno, azaltzea zergatik eta zein zentzutan iruditzen zaizu errebindikatu behar dela maketo irain hori. Eta maketa. Bai, bueno, lehenik eta lehen ni erdi maketoan ezelako, nire ama euskalduna nire eta zamorakoa, ez da? Eta elkartu ziren Burgosen eta Burgosen jaioa naiz. Batetik hori, osea, momentu batean ni orain pentsatzen dut, gara, ni maketo bat nintzen, maketo erdia garen da, baina maketoa nintzen, ni maketoa ziren nire Basauriko lagunak, San Miguel Lausoan bizi zirenak Korea deitzen zan, San Miguel Lausoa gara jartan, deitzen. Oiek ziren maketoak eta da unuko, koma oso lotxa daukat orain, ez da, ni super lasai nintzelako, ez dakiz, ez pentsatzen dut, bai.
Claro, maketoaren figura, pentsatzen badugu, bueno, maketo edo maketo gehiago, Bizkaian maketo gehiago erabilia dago, ez da? Da, gizaki pobrea, itxuraz iluna eta eskola gabea, hori da maketo, ez da? Gero pentsatzen badugu, benetan, momentu hartan, etorri ziren